Naizen ezkero merezi luke izatearen mugagabean. Eskoriatzarrak berbetan proiektuaren oinarrizko protagonistak dira guztiak ere. Ahozko ondarea, gure herriko historia eta herri hizkerak jaso eta bultzatzeko Eskoriatzako udalak 2002an abian jarritako proiektuaren funtsezko protagonistak. Lan honen hasieran gure helburua euskalkixea jasotia zen. Bertan, pertsona nausisek erabiltzeitzuen joskerak, esamoldiek, antzinako jokuek, lanbidiek, olako danak jasota geraketia lehenbailen. Hori izan zen gure hasierako helburua. Lanak aurrera indauen enien konturatu gara horrez gain geratu jakula bestelako altxorra. Eta da, herri baten historia, herritarrek eurak kontautako hitzetan, herritarrek eukitako bizipenetatik jaso dugu gure historia kolektiboa. Eta momentu honetan hori altxor bada, historia kolektiboaren eta hizkeraren ikuspegi zoragarri hori eukitzia demasako altxorra da. Euskaldunoi ahozko transmisioaren bitartez iritsi zaigu gure aurrekoen ondarea. Gure herriaren oroimen kolektiboa. Adineko herritarren testigantzek sekulako garrantzia dute. Eta horrexegaitik du balio handia egitasmoak. Sarri pasetan da, udal baten lana baloratzeko momentuen espaloiak ze itxurakin dauzen baloretan duela, edo aparkolekurik dauen, edo kiroldegisek ze funtzionamentu dauken, edo halako gauzai erreparetan dotzau udal baten balizua aztertzen dugunien, eta nik personalki uste dut lan hau demasako lan edarra dela, udal batek inleikien lanik ederrenetarikoa dela, eta da herrixen mende oso baten ikuspegisa eukidauien pertsonai galdetu euren bizipenen barri. Eta bizipen horreik jasota, geraketan jaku Eskoriatzako historia jasota. Eta nik uste dut horrek ez daukela presioik. Eskoriatzako udalak 3 bekadun kontratatu zituen 2002an proiektu egiteko. Eta 2004an Badiar dugu elkarteak hartu zuen lanaren ardura. Itziar Alberdia Ibartarrak egin zituen elkarrizketak. Ni bertakua ez naiz, orduan deitzen dozu eta udaletxean proiektu hau etxea nahi dabe, eta kontatzen dozu pixkat proiektua zer da, baina telefonotik ez da erreza izaten, jente nausisa da. Eta, nik pentsatzen dut oso jente gitxik esan da bela ezetz, eta halako kasuetan izan da, edo gaixotasunen badarialago halako tartean, edo halako, baina bestela oso harrera ona, niretako oso aberazgarria izan da, bai alderdi personalian eta bai profesionalean. 24 elkarrizketa egin dira Eskoriatzan, lanbide ezberdinetan ibilitako pertsonei, baserrian zein kalean bizi birenei, herriko gizon eta emakumei, eta gaiak ere askotarikoak izan dira. Kasu batzutan, behar bada egun batekin nahikoa da gazu, baina beste batzutan konturatzen zara, iztun oso interesgarria dela, beste beharrizoiaz, eta azkenean grabazio ordu desente pilatzen dira. Guzti hori datu base batian sartuta, horretarako espresamente indako datu base batian, horrek gero baliatzezku bilak eta pila bat etxeko aukeria motezku, ez? Eta orduan hori, interneten ikusi lehikian, fonoteka honetan, bihar bada guzti hori ikusi etxena, zuken berba bat sartu ezkero, segiduan topatzetzu pasartia iztuna, eta guzti hori da, pixkat kodifikazio horrek emotezkoan aukeria. Honako hauek dira dokumentuak batzen dituen pasarte interesgarrienetako batzuk. Gazte-gaztien izenetik ezin eben josten, koltsoi. Amak zabaldote fitxuzten hola, dana ondo, eta txikine, oingezen azon dixet orduan txikine, klaro. Baina, apan bat, josten, izetezan horraz luze bat. Da zintiak. Gerraustien ondo. Ondo. Hemen izan. Ondo bai, gerraustien. Gerraustien, nire kauzani. Kauzani ondo. Zelako gozien. Bueno. Ni manegetan ez gozien dira. Zu maneka hori guzo betzen. Gerraustien, zu dezimien, ni etorri zenien, ez permisio bat ez etorri zen. Eta gauzak etzien entregote itzen kalera. Zagatu. Nire, zu bizillo ez da nireztan, nire zaren. Patati entregote ordean egin gota. Entregote zen gata. Hemen Andrak eta taberna, entzau, bi Andra tabernara, sekula bez. Gaizki ikusitxe, edo? Gaizki ikusitxe zegoen? Izan, izan gazten.
Ni ama segurutik gizonak tabernan ez da sekule hongo. Gizona bai, gizona tabernan partizien hori dugu, Ez hasitzen eskola. Ni sei aso ostetxe. Hasitzena? Ni bai, da sei ez gero maistru bezala kontzitezuna. Maistru la maestria. Maestria. Maistru gitxe segun. Buken cambio maistru. Gogorra, Beti bez aplasteko ona. Jesus, bai, Orduan leina boteo da. Horiek, aukerra, erakusten begona zan, baina ni baten markaute bai, Hon nizonan, eta bestinak eta, ni zer paso jatzuan maritxute, zer paso jatzuan, hauzi. 20. mende osoaren ikuspegia ematen diguten berbaldiak dira Eskoriatzarrak berbetan proiektuan jasotakoak. Senideentzat balio handiko dokumentua da. Niretako kontu asko izen die jakinekoek, urai, hori, 11 alditzan entzundako pasartiak eta holan, baina ilusioa hundixa, barriro entzutie, eta batez be, haitxo nahi bebai, baina haitxo nahi baserri zen begoten gare berakin ez da, baina amandri entzutie bebaitza, eta hori, euren eskontzako kontue, zelan eskonduzien, haitxona esela ekarri zituen egur diruekin erositzako muebliek gazteizetik, eta olako gauzak. Eta gero euren baserri zen eukien lanbidien gainien daulan bebaitza. Ez da kontu asko, guk ez ditugunak ezagutu, eta jaso algauena lanbide horrein barri, azkenien euran bitxartez, ez? Eta izen da, pozgarrixe izen da. Tortze jago gora bi gauza, ez? Batetik altxor badala, etorkizunerako hor bilduta geratzen den gauza aberatz batea itxik, ez? Eta bestetik, familia aldetik ikusita, pixkat, nire aitona amonak hor parte hartzia, unkigarrixa da, eta egiz esan, postenaz, eta altxor horretara beraiepe apur bat euren urre apurra aporto daudelako, ez da? Eta, seguru nahu eurak imaginau ez dauela ingo, aporto dauen horrekin, oindala urte batzukin ziren elkarrizketa horretatik zer lan indan, eta lan horrek zelako baloria daukan. Ze azkenian, alde batetik teknologia modernua, ez da inunbik kontrolatzen, eta eurentzako guztia hor interneten sartuta egotia, eta hori oso zaila da ulertzia, ez? Eta bestalde batetik, eurentzako bizimodu arrunta izan dana, egunerokotasuna izan dana, ez da ulertzen gero gu edo atzetik gatozen belaunaldi honek zelan gazen horren interesauta, ez? Baina hori, holaxe zan, normala zan, oino beto bizizare. Holako gauzak ateatzen dituzte, galdetzen dut zaunean, eta zui zeitze zauen, eta horan, ez? Eta orduan, eurak imaginau ez dauengo, baina benetan aportu dauena, oso positiboa da. Adituen esanetan ere, gure euskalkiaren eta hizkeraren bizi iraupena ziurtatzen laguntzen dute horrelako egitasmoek. Oain arte eduki dugu konplejo bat, pentsatzen genuen gure euskeria txarra zala, euskera hona beti esaten zen Tolosa aldekua erosala, ez da? Eta gero batua zala. Eta oain hasi gara konturatzen, batua ondo dago, beharrezkoa da, baina guk geure euskeria erabili behar dugu geure jardunetan, gure herritxan, gure eskualdian, gure buruetan. Euskera batu berbera sartu zen, Laguardian, edo Fustinanan, edo Lesakan, edo Azpeitian, edo Eskoriatzan. Ez da bertako euskeria, euskera herri euskalduna zan edo erdalduna zan etzan kontuan hartu, eta euskalkizia bez. Eta horren, pentsatzen dut hone gauzok, interesantia dira. Hor mila gai jorratzen dira. Linua, Kubako gerra, kantuak, etxeko goraberak, ez dakit niretako da oso dokumentu interesgarria, oso. Ni bentsat badukate erabiltzeko asmoa. Gure sustraiak arakatzen, aritzen gara, asignatura baten, eta hor pentsatzen dut, honek badaukala toki garrantzitsu bat gainera. Gaika agertzen da antolatuta informazio guztia, islarika bebai, herrika bebai, ze gu Eskoriatzari buruz hitz egiten ari gara, baina bailarako beste hainbat herrietako testigantza daude, eta nagusien lekukotasun hori erabili da, hori garbi dago. Herritarren eskura jarriko du Eskoriatzako udalak materiala. Ahozko artxiboa edonork erabil dezake. Datu base, aberats, dinamiko eta erabilterreza da. Eternitatea litzateke une hori, eternitatea litzateke une hori, une batez geldi, valentí.